azken adjetibo mota hauek falso esparisilaboak deitu egiten dira, baina bueno, bukaera bakarreko adjetiboak dira, baina salbuespen bat daukagu hemen. Bueno, goazen poliki aztertzera berriro ere. Motak edo ereduak dira NS eta X bukatu egiten diren adjetibo mota hauek. Orduan, adierazburua ematerakoan, betuz beterizen eredua jarraitzen du printzipioz, orduan, prudence eta audax biak dira maskulino, femenino eta neutrorako nominatiboak. Eta aparte, ematen dizuet genitiboa, bi hauen enborra edo lexema ondo ikusteko, ikusten duzu prudence prudentis, badago alde bat, audax audakiz, eta ezberdintasun badago. Arituko naiz batekin, hartuko dut audax motzen adalako, eta mentokia ez da oso txikia daukagu. Bueno, nola da nominatiboa? Nominatiboa, maskulino, femenino, neutro, da audax. Audax bera, nominatiboa adierazten du, audax. Danak egiten dute berdin. Bokatiboa nola? Audax bebai, maskulino, femenino, zein neutrotan. Akusatiboa nola da? Neutroek egiten dute audax berriro ere, berdina, baina ja maskulino eta femeninoek enbukaera hartu egiten dutelako, enborra erabiltzen dute, eta ja dugu audaken, akusatibo singular, audakiz, genitibo singular, maskulino, femenino, gogoratu, eta audaki, datibo, audake, ablatiboa. Eta neutroek genitibotik aurrera egiten dute. Audakiz, genitibo singular, audaki, datibo singular, eta ablatibo singularrean aukeran daukat i edo e. Hauek esparisilaboak izan arren silaben konputua dalako, hauek parisilaboen eredua jarraitu egiten dute, orduan ablatiboa da i. Pluralean, hau bukatzeko, eukiko dugu. Nominatibo plural maskulino femenino? Ez. Hartuko dudana, blokean, eta eramango dut. Bueno. Nominatibo plural masculino femenino, audaques. Vocativo, audaques. Acusativo plural, audaques. Genitivo plural, bueno, audakum ez dago ondo, geratu zaitamen. Audakium, zergatik, jarraitu egiten duelako parisilaboen bukaera eta deklinabidea, eta da esparisilaboen dako, beraz, audakium, audakibus, audakibus. Hau maskulino eta femeninoekin, kenduko ditut. Mira, nola nahi du geratu behar ez den tokian, hortxe. Eta gero, neutroekin, danak hartuko ditut, eta orain hemen egingo dut aukeraketa. Esan dugu, hauek jarraitu egiten dute parisilaboen eredua, beraz, nominatibo, vocatibo eta akusatibo neutro da i daukaten bukaera forma, orduan audakia, audakia, audakia. Genitiborekin bestein beste, audakium, hau fuera, hau da esparisilaboen dako, audakibus, audakibus.